Txatxan! Ta gaur irekiko dutela esan didate. Joango gara irurok? Baina hemen ez daukat lagunik. Horrexegatik komeni zaigu parkera joatea. Ez izan lotxatia. Hor dituzu lagun berriak zain. Jolastu behar dugu ala zer. Trena badoa! Txu-txu! Antzinako kondairak dio, mamu bat dagoela, basoan! Joko ez da kondaira, izu. Joko kogoko du umeak jolasten ikustea. Ikusi duzu, Ai, itzela! Lagunak izatea eta elkarrekin jolastea nahi dugu. Begira ingurura, zer polita den. Joko! Aitari lan berri bat eskaini diote eta... Beste hiri batera goaz. Bai, baina badakizu zer? Jolastoki bat izango dugu etxean bertan. Eta nahi baduzu, etxakur bat erosiko dugu. Kaixo, non dago Bik? Ea animatzen duzu, Noto. Bik ez da gehiago gure taldekoa, Joko. Gurekin aspertuta dagoela esan die lagunei. Entzun, poztuko zaituen gauza bat daukat esateko. Uste nuen aspertuta zeundela gutaz. Nire lagunik onenak zarete eta... Ai,